www.radiogoggia.info. Gure aldarrikapena da etxean eta bizirik nahi ditugula, bai ematen ari direla urrats batzuk gerturatzeak, Euskal Herriratzeak, baina bueno, ez dira urrats nahikoak, orduan Estatu Espainol eta Frantzesari eskatzen diogu eszepzio politika honekin amaitzea, guztiok etxean nahi ditugula bizirik eta hori aldarrikatzera etorri gara. Beste aldetik, bueno, aipatzea ere bai, aste hilabete hauetan egon dela lanketa berezi bat enpresetan eta bueno, deialdia ere luzatzen dugu uztaileran 3an sare herritarrak egingo duen manifestazioan parte hartzera eta hori, pues langile klasea ere bai, presoen aldeko aldarrikapenak ez bakarri lan zentroetan, baizik eta ere kaletara eramateko animoa egiten diegu eta bueno, guztion artean lortuko dugula. Ciao.